Etorri, amets. Boa, horre, hiru etxona. Nik? Asi erako puntu batzuk jarriko ezkizut, erantzun eta zon. Oie, zonke ane? Ba, denengo. Ematen dezun behin bezain zintzo alzara. Amai galdetu behar zaio behar bada, begiratu irrifarra eta begirada, gu ere batzuetan bihurria gara. Egunez ametxeta, gauez ameslari. Beraz amets kontua badugu ugari, eta amets tokatu izena berari, esna egotea zer den ez dakienari. Eta noiz baita ametxik betetzen espada. Bueno, onferren da. Gauza garbi esateko aze ostikada, otrotako handia izaten da ara, areke horren berri badu behar bada. Taia azkena. Tori azken puntua luzitu zaitezen. Naiz galdera luzatu duen garbi ozen. Naiz eta esan didan benga amets guazen. Oraindik ez dakit nik galdera zer zen.